Hauteskunde kanpainan zehar erakutsi ez duen tonu lasai eta instituzionala erabilita, Giorgia Meloni, Italiako anaiak alderdi ultraeskuindarraren buruzagiak mezu argi bat bidali die baiaren herrialdeari baita Europako Batasunari ere. Eskuin muturraren garaia dela izan ere, Italiako eskuin muturrak lehen aldiz irabazi ditu parlamenturako hauteskundeak eta hortaz herrialdeak bigarren mundu gerraz geroztik izan duen gobernurik eskuindarrena izango du. Besteak beste, Forza de Italiak, Matteo Salviniren legak eta Silvio Berlusconiren Forza Italiak osatu duen aliantzak botoen ehuneko 54 inguru bildu ditu diputatuen ganberan eta senatuan ere. Eta printzipioz, gehiengo osoa izango du bi ganberetan. Kaixo guztioi, eguerdion, ongitorriak gurean gaur magazinera. Iraiak 26 ditu, Italiako hauteskundeen biharamunean, behin-behineko emaitzak argiak dira, aurreikuspenak bete dira, eta Giorgia Meloni gailendu da abstentzioa inoizko handiena izan den hauteskundeetan. Europako ultraeskuinak Meloniren garaipena ospatu du. Questa è sicuramente per tante persone una notte di orgoglio, è sicuramente una notte di riscatto, è sicuramente una notte, diciamo, di lacrime, di abbracci, di sogni, di ricordi. Quindi è importante capire che se saremo chiamati a governare questa nazione, lo faremo per tutti. Lo faremo per tutti gli italiani, lo faremo con l'obiettivo di unire questo popolo. Gurera etorrita neork ez dio eguri itxaropena kenduko lelopean sortuk ekitaldi jendetsua egin du Tolosako Leidor-aretoan txiki eta otaegiren heriotzaren 47 urte urrenaren arira. Borondaterik egon ez arren gauzaz aldatzeko aukera badagoela azpimarratu du sortuk Tolosan egindako ekitaldian, egungo gatazkak gainditzeko indarrak batzeari garrantzia eman diote, baikortasunez betetako mezu baten bidez. Eta alderdi egunaren 40. edizioa ospatu du Eusko Alderdi Jeltzaleak igande honetan, ohi bezala Forondako zelaietan. Emandako hitza ez betetzeagatik erakutsitako konpromiso falta egotzi diote berriro ere Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteari, Andoni Ortuzar, EAJren Euskadi Buru Batzarreko presidenteak eta Iñigo Urkullu lehendakariak ekitaldian eginiko agerraldietan. Gainera, Euskal Herria Bilduri ere kritikak luzatu dizkiote, jeltzaleen aburuz ezker independentistak utzik dauden estatu itunak proposatzen dituelako. Euskadi dituen erronka handien inguruan herri akordio zabalak lortzeko eskaintza. Zeintzuk dira akordio nagusierek? Entzun duzue, lehendakariak esan du. Iragan ostegunean lehendakariak azaldu zituenak eta ez Bilduren ameskeriak, lehen mailako arreta, hezkuntza hitzarmena, erronka demografikoa, energia ituna eta aurrekontuak. Gure borondatea adostea da. Eta borondate hori berbera aurkitu nahi dugu Euskadiko gainerako indar politikoetan. Bildu barne, nola ez. Ia egia den, ea benetako borondatea azaltzen duten. Gure benetakoa da. Gurea benetakoa da. Gure eskaintza zintzoa da. Herri mailako itunen engainan hitz egiteko bat egingo dugu zuzenean Iñaki Iriondo Garako kazetariarekin. Eguerdion, Iñaki. Eguerdion. Entzun berri dugu ezta, atzokoan Andoni Ortuzar esandakoa, herri itunen aldeko apustu hori bai, baina ez Euskal Herria Bilduk nahi dituen ameskerien gaineko herri itunak. Ez dakite abia puntu hori kontuan hartuta, nola eratu daitezkeen herri itun zabal horiek, ez zein irakurketa egiten duzu? Nik uste dut, herritunak egiteko lehenengo norbaitek proposatu behar du herritun bat. Hau da, zehazkifikatu zertaz hitz egingo den eta zertaz ez, eta gero begiratu beste alderdiek zer esaten duten horretaz. Orain arte, lehendakariak behintzat ez du hori egin. Eman zituen bai, 5 gai
hori buruz hitz egiteko, lehenengoak izango da aurrekontuak, baina zehaztasunik gabe. Ez dut, gauzak egiteko zehaztasun gehiago behar dela. Lehenengoa izango dugu zeurazki aurrekontuena. Baina badago datorren ostegunean ere parlamentuan beste proposamen bat, ongizarte energetikoa eskubide subjektiboa bezala onartzeko, eta ikusiko dugu horrek bidea ematen duen adibidez akordiotxo bat lortzeko, ez dut esaten herri itun bat, baina akordiotxoak, eta akordiotxoak egiten agian posible izango da gero itun handiagoa egitea. Eta aurrekontuak aipatu dituzula ez, aurrekontuekin zerikusia duen gaia eta testuinguru ekonomikoa eta soziala ikusita ere, agian garrantzia hartu dezake hemendik aurrera ere zerga erreformak, ez? Ez dakit horrek zenolako lekua izango duen herri itunen baitan horretan, nola ikusten duzun egoera? Beharrezkoa izango zen, hemen itune, fiskaltasunari buruz beste aldaketa batzuk ero egitea. Zer gertatzen da, gaur egun dago horri buruz itun bat PNV, PSE eta PP egindakoa, esan zuten 2020an ikusiko zutela zerako ondoriak izan dituen eta zer egin hartzen, pandemia dela eta hori atzeratu egin da, eta orain gobernu aldetik behintzat ez da ikusten halako itun bat lortzeko asmori. Egin dutena da deflaktazioaren asunto hau, RPF-an, baina ez dago nik orain arte bintzat ez dut ikusten ez PNV-en eta ez PSE-en ere halako nahi bat hortaz hitz egitea gainera. Badakigu foru aldundiak direla eskumen horri dutena, eta orain hauteskundeak ditugu, ikusiko dugu datorren urteko maiatzaren hauteskunde horretako programetan norbaite eramaten duen fiskalitatea berrikustea, baina momentuz behintzat badirudi SAJ eta PSE ez daudela hortaz. Kurtso politikoaren hasiera zalantzarik gabe izan da gai zentraletako bat, ez herri itunen egin nahi hori, alderdi politiko guztiek oposizioak ere horren alde agertu direlako, ikusik beharko da ez da hemendik aurrera eta aipatu duzu bezala, hitzetatik ekintzetara pasatzerakoan ez, zen olako gakoak kontuan hartu beharko diren herri itun horiek gauzatzeko, eta ea lortzen den ez, herri itun horiek gauzatzen hemendik aurrera. Baina gauza bat da esatea herri itun bat nahi dela, eta beste bat da hori ondo lantzea. Adibidez, hezkuntza mailan, naiz eta desberdintasunak egon alderdien artean, hori nahiko ondo landu da. Hau da, legebiltzarrera heldu zenerako gaia hitz egin da zegoen, ez adostatuta, baina bai hitz egin da, eta nik uste dut horrela, serioki publizitarik gabe horrela egiten direla benetako lan honak politikan. Zegero publikora ateratzen direnean, beste interes batzuk ere agertzen dira, ez? Ikusi behar da, gobernuak benetan ze asmo duen, eta oposizioak ere ze asmo duen, baina gobernua bentaja posizio bat dauka, ez? Atzo esaten zuen Ortuzar. Guk proposatzen dugu, eta oposizioak har dezala ero ez dezala har. Eta nik uste dut ipintzen da hori azterketa bat bezala, ez? Eta gero esateko ikusten duzuen nola oposizioak ez duen nahi. Nik uste dut egin behar direla da, ondo finkatu zer egin nahi den, ondo landu, eta gero, ja pixkate landuta dagoenen, orduan atera dira. Ikusiko dugu hemendik aurrera ea zenolako norabide hartzen duten balizko itun guzti hauek. Iñaki Iriondo Garako kazetaria, mila esker gaurkoan gurean izatagatik. Eskerrik asko zuei. Eta lan gatazkei helduta, Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilera dute sindikatuek eta patronalak gaurkoan. Aiala Deurreta lankideak nondik norakoak azalduko dizkigu jarraian.
Bizkaiko metalgintzaren negoziazio mahaiaren 12. bilera dute eta bertan lan hitzarmena eztabaidatuko dute FBen patronalak eta sindikatuek. Aurreko batzarrean, sindikatuek esandakoaren arabera, patronalak proposamen bat eraman zuen soldatari dagokionez, baina horrek ez zuela kaperekiko loturarik ohartarazi zuten sindikatuek. Bestela esan da, FBmek aurkeztu zuena oraindik ez ziela sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Bada patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen badu, sindikatuek iragarri dute ekainean eta uztailean egin bezala grebara deituko dituztela langileak. Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilera dute eta bertan lan hitzarmena eztabaidatuko dute FBen patronalak eta sindikatuek. Aurrekoan sindikatuek adistakoaren arabera, proposamen bat eraman zuen patronalak soldatari dagokionez, baina horrek ez zuela kaperekiko loturarik salatu zuten sindikatuek. Bestela esan da FBmek aurkeztu zuena oraindik ez zela sektoreko langileei erosteko ahalmena bermatzen. Malgutasunari eta lan istripuengatiko eta gaixotasun aurrentegiko bajei dagokienez, negoziatzeko prest ez dagoela patronala ohartarazi dute. Sindikatuen gainera azteratu dute 2022ko FBen patronalaren kudeaketa txostenak jasotzen duena. Izan ere, Bizkaiko metalgintzako enpresen 80%ak bere etekinak mantendu edo handitzea espero dute. Egoera horrela 12. bilera honek badu bere garrantzia. Izan ere, patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen badu, sindikatuek iragarri dute ekainean eta uztailean deitu bezala, grebara deituko dituztela langileak. Bestalde, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako 4 hiriburuetan eta 70 herrietan ere elkarretaratzeak eta manifestazioak egin dituzte Hego Euskal Herriko pentsiodun mugimenduak, banketxeen eta erakunde batzuen aurrean Aiara Durreta. Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan mobilizazioak ditutu Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Erakunde eta banketzeen atarian mobilizatu dira pentsiodunak eta euren aldarria kalera ateratzearekin batera banketzetako zuzendari eta erakunde publikoko ordezkariei txosten bat aurkeztu dizkiete pentsiodunek eta bertan euren eskaera nagusiak azaltzen dituzte. Hego Euskal Herriko hiriburu eta hainbat herritan kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Izan ere, sukurtsal eta kutxazain gehiago eta banko publikoak dira pentsiodunen aldarri nagustakoak. Bada mobilizatzearekin batera euren eskaerak jasotzen duen txosten bat aurkeztu diote banketzetako zuzendari eta erakundeko ordezkariei. Bertan bat afera azalarazten dituzte, besteak beste bankuetako harrera okertu dela, orutegiak murriztu direla, sugurtzalak itzi eta langileak kaleatu dituztela. Ohartarazi dute gainera horrek gertatuten bitartean banketzetako zuzendari eta akziodunen diru sarrerak eta soldatak handitu direla. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoaren euskalduntzea arautuko duen dekretuaren inguruko eztabaida abiatu den testuinguruan, ELAK, LABek eta Euskalgintzaren Kontseiluak administrazio zerbitzu horiek euskalduntza helburu duten adostasunezko proposamenak aurkeztu berri dituzte. Horretarako gainera prentsaurrekoa egin dute eragileek. Aiara Durreta lankidea bertan izan da, konta iguzu. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako administrazio publikoaren euskalduntzea arautuko duen dekretuaren eztabaida abiatu berri da. Bada, testuinguru horretan LABek, ELAK eta Euskalgintzaren Kontseiluak administrazio zerbitzu horiek euskalduntzea helburu duten adostasunezko proposamenak aurkeztu dituzte. Proposamen horiek aurkezteko agerraldia egin dute Bilbon eta bertan Mitzel Lakuntza, ELA sindikatuko idazkari nagusiak, Garbine Aranburu, LABeko idazkari orokorrak eta Paul Bau, Euskalgintzaren Kontseiluko bozeramaileak hitza hartu dute agerraldi bateratu batean. Ildo horretatik eta formakatz bat iritzita, Gorenak itxi egin du Irungo udaltzainen euskara eskakizunari buruzko auzia gogoratu iaz, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi zuela Irungo udaltzain lanposturako deialdietan euskaraz jakitea eskatzea diskriminatzailea zela eta epaiak noski azterrea piztu zuen eta udalak berak kasazio helegitea aurkeztu zuen, baina Gorenak ez du ura honetzi. Agurne Gaubeka agurtuko dugu, hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria da bera. Eguerdion, Agurne.
Kaixo bai eguerdian. Beno, soka luzea ekarri duen ebazpena izan da, kritikan hitz ere jaso dituena, aurreko asteko berria izan zen gainera ean udaltzaingorako lanpoltzarako ez dela euskararen 2 maila hori behar, epaile batek hala ebatzita ez. Lan deialdietarako euskara eskakizun horiek judizializatzeaz, zein irakurketa egiten duzue? Bai, guretzat azkenean, garrantzitsua da hemen gertatzen ari dena, ez? Esan duzun bezala, soka luzea ekartzen duen gaia da, ikusi izan ditugu, bai, Irungo kasua eta orain Arkauteko udaltzaingoen lanpoltzetako kasua, eta guretzat, onartezina da eta oso larria da horrelako eskakizun bat, azkenean euskarazko zerbitzua emateko beharrezkoa dena, hori judizializatzea, ez? Orain arte, horrelako kasuak Nafarroan ikusi izan ditugu, hainbat, Nafarroan ere euskararen eskakizuna ezartzen zen lanpostu bakoitza, epaitegietara jotzen bukatzen zuten eragile batzuen aldetik, alderdi politiko batzuk ere horiek egiteko bidea hartua zuten, eta orain ikusten ari garena, hau berbera errepikatzen dela Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Guretzat benetan onartezina eta larria da. Azkenean hizkuntza politika ez delako epaitegietatik egin behar, eta hizkuntza politikaren interpretazio maltzur bat eraikitzen ari delako, eta kezkaz bizi dugu ez, aurrerantzean zer ekarriko duen guzti honek. Aipatu izan duzu horrelako testu inguruetan, horrelako salaketak ematen direnean, salaketa aurkezten dutenen jarri behar dela fokua? Bai, guretzat azkenean, eragile hauek edo pertsona hauek ari dira, interes pertsonalak aurrera eramaten, ari dira, diskurso politiko maltzur batuetan zartzen, eta azkenean herritarren oinarrizko eskubidea den zerbaiten kontra egiten. Hau da, udaltzaingoaren zerbitzuak euskaraz nahiz gaztelaniaz berdintasunean jasotzeko eskubidea dute herritarrek, ez? Eta ikusten ari garena da, horren kontra egiteak, duela bestelako irakurketa bat, eta da, eskubidea ez den zerbait, hau da, gaztelaniaz zerbitzua ematea, hori bermatzen ari direla, baina euskaraz zerbitzua emateko bete behar hori, ez direla babesten ari, ez? Eta, guretzat garrantzitsua da ere, azkenean, herritarrek nolabaiteko babesa behar dutela. Hau da, guk ez baditugu beharrezko neurriak ezartzen herritarrek euskaraz lasai eroso egin ahal izateko, ari garela herritarren beraien segurtasuna ere jokoan jartzen. Eta, eragile hauek beraiek, ez dituzte epaitegietara ere ematen bestelako eskakizun batzuk, adibidez altuerarena, eta hor ez dute diskriminaziorik ikusten, baina aldiz euskararen bai ez, eta hori guretzat oso adierazgarria da. Aipatu dugu, ezta? Aipatu duzu udaltzainen kasuan esaterako hizkuntza gaitasunarekin lotuta bat herritan arazoak izan direla, baina adibide bat baino ez dela, ez? Urtero kaleratzen duzuen txosten horretan agerian gelditzen den bezalaxe. Bai, hori da, kasu honetan udaltzaingoenak daude judizializatuta, baina ikusiko dugu beste hainbat deialditan ere zer gertatzen den. Eta guk behin eta berriz egiten dugu salaketa, urtero gure txostenean adierazten dugunean arazoak daudela administrazio publikoarekin, hori da, atzean dagoenaren seinalez, oraindik orain, hainbat lan deialdi egiten direla, eta hainbat lanpostu kubritzen direla, euskararen ezagutzarik ez duten pertsonekin edo euskaraz lan egiteko gai ez diren pertsonekin, ez? Eta horrek nolatan duen ondorio zuzena herritarrarengan. Oraindik ari zaizkigu, adibidez, ogasunean pertsona batek eginbide bat egin behar duena, euskaraz deitzen duela esanez, eta aurrean duenak esaten dio, hobe dela gaztelaniaz egitea elkar ulertzeko. Orduan, bai ari gara baldintzatzen herritarraren hizkuntza hautua, ez? Horrekolako ondorioak, azkenean herritarraren askatasunean ere badute ondorio bat.
Ebazpen hauen aurrean, esaterako Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Jaurlaritzak adierazi du dagoeneko helegitea jarriko duela, zer espero duzue hemendik aurrera? Bezer gutxi, lan poltzen kasuan bai, aipatu dutena da, forma akats bat edo badirudi badagoela, baino hortik harago ere, epaitegietako bidean ez dugu ezerronik espero ez. Azkenean hor badakigu, bai epaitegi batzuetatik beraien iritzi politikoa zartzen ari direla, eta bai bestetik, hor dugula ere, Espainiako konstituzioaren ezpata, eta horre sartzen denala, azkenean bete beharra, ikasteko bete beharra dagoen hizkuntza bakarra gaztelania dela, ez? Eta bide horretatik uste dugu, ezer gutxi aterako dugula. Beraz, guk eskatzen duguna da, benetan hemen eragile ezberdinak hausnarketa bat egin dezaten, eta benetan bide horiek jorratzearen kontrako autua har dezaten. Mezu horrekin geldituko gara, agurne gau beka, barkatu, hizkuntza behatokitik, ezkerrik asko gurean izategatik. Ezkerrik asko zuei. Eta Pablo Gonzalezen giza eskubideak errespeta daitezela eskatu dute aho batez Euskal Prentsako zuzendariak. Euskal Kazetariaren elkartearen eta Kazetarien Euskal Elkargoaren ekimenez, Euskal Prentsako zuzendariek exigitzen dute errespeta daitezela Pablo Gonzalez Kazetariaren giza eskubideak eta berme prozesalak ere. Oharrean, sinatzaileek azpimarratu dutenez, orain arte ez dute inolako frogarik aurkeztu, hura atxilotu eta kartzelatu izana justifikatzeko. Gainera, Gonzalezen bizi baldintzak onartezinak direla kritikatu dute. Eta gaurkoan ere, hasi da Zantzueta zentroan Arabako Foru Aldundiaren zaintzapean zeuden adingabeak prostituitu zituen sare bateko ustezko kideen aurkako epaiketa. 10 pertsona daude akusatuta, eta epaimahaiaren arabera, 3 akusatuk akordioa lortu dute fiskaltzarekin, errua onartu eta zigorra gutxitzeko. Gai aldatuta kultura alorrean, 3 egunetan zehar luzatu diren San Fermin txiki jaiei eman zioten hasiera ostiralean, jai herrikoiak, euskaldunak, xumeak eta parekideak aldarrikatu ditu Alde Zaharreko Jai Batzordeak.
Eta Bilboko Arte Ederren eta Guggenheim Museoak dohainik bisitatzeko aukera izango dute herritarrek. Bilboko Arte Ederren Museoa dohainik da gaurtik aurrera handitze lanak bukatu arte eta horrez gain, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek Guggenheim Museora musutruk sartzeko aukera izango dute urriaren 25-tik abenduaren 2 arte. Eta Iparezena bidea ekimena bueltatuko da, datozen asteotan, eta hainbat ikuskizun antolatu dituzte Euskadin, Nafarroan, Asturias, Galizian edota Kantabriako zenbait lekuetan. Informazio horrekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, gurekin izango dugu Eba Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea. Orain arte. Aurtengo edizioak konpainia ikuskizun, herrialde eta proposamen gehiago izango ditu. Iparezena bidearen 4. edizioa zabaldu eginda Galizia, Asturias, Kantabria, Euskadi eta aurten ere Nafarroako konpainien arteko harremana eszeniko, artistiko eta profesionala sustatzeko. Irribarreak Azilelopean egitarau zabala antolatu dute. 15 antzerki, dantza eta zirkuito konpainiek 38 ikuskizun eskainiko dituzte. Iparrezena bidearen programak Euskadin 8 antzerki eta dantza ikuskizun batzen ditu beste hainbat Euskal Herrietan. Trukaketa eszeniko, artistiko eta profesionala indartzeko diseinatuta Iparrezena bidearen oinarria da. 2022an bertan parte hartzeko oinarriak malgutu egin dira. Gainera, programak bultzada ekonomikoa jaso du inplikatutako profesionalentzat oso garrantzitsua baita herrialde desberdinetako beste formazio artistikoekin kolaborazioak izatea. Araba edizio honetara gehitu da eta Agurain eta Gasteiz ordezkariak dira. Arabaz gain, Iparezena bidean Nafarroa ere gehitu da errepresentazio zirkuituan. Iparrezena bidearen 4. edizioaren hazkundea programazio honetako ekintzetan ere islatzen da. Gurutze programaren errefortzua, Habitación Peregrina, Rom, konpainia gehiago izen eman duten eta esatz ere estrenaldia bidean. Proiektuak gainera, elkarrizketa, online eta aurkezpenen ondoren publikoarekin bilerak izango ditu. Ekimena arte eszenikoen bidezko kultura trukaketa proiektua da. Galizia, Asturias, Kantabria, Euskadi eta Nafarroako kultur produkzioa elkartu nahi dutenak hain zuzen ere.
egunero legez, eguneko elkarrizketari aterekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eva Ferreira, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea. Eguerdion. Eguerdion. Bueno, hezkuntza legea, ez? Izaten ari da kurtso honen ardatzetako bat, publikotasunaren ardatza izan nahi duen eredu baten bila. ELA sindikatuak argitaratutako datuak diote Eusko Jaurlaritzak unibertsitate publikora bideratzen duen finantziazioa Europakoa, Espainiakoa eta Frantziako batazbestekoa baino txikiagoa dela. Zuek nola baloratzen duzue finantziazioa? Bueno, galdera oso galdera potente azteko. A ber, kasu honetan nik ez dakit oso ondo nola neurtzen duten sindikatutik, baina egia esan behar dut nola den gure finantzaketa Eusko Jaurlaritzatik, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzatik etortzen da gutxi gora bera gure 180 aurrekontua, eta gehienak hiru iturritik, ez da? Bat da oinarrizko finantzaketa, beste bat da programa kontratuak, eta hirugarrena da azpiegitura plana. Eta oinarrizko finantzaketa eta kontratu, programa kontratuak hori igotzen ari da, urtez urte, igotzen ari da. Eta hori hor dago gure portal de transparentzian, eta gero azpiegiturei dagokienez, egia da, urtez urte aldatzen da, segun eta zein azpiegiturak egiten ari garenak, ez da? Baina emaitza orokorrean hitz egiten, gure aurrekontua igotzen ari da urtez urte. Beraz esango zenuke Eusko Jaurlaritzak egiten duela apustua Euskal Unibertsitate Publikorako apustu hori? Apustu hori hor dago, eta nola ez, jakina, gero eta finantzaketa gehiagorekin hobeto egingo du gure ikerketa, gure formakuntza eta gure transferentzia, ez da? Orduan, baina gauza bat da hau, eta beste gauza bat da esatea gutxitzen ari dela, eta hori ez da horrelako. Zer moduz hasi da kurtso berri hau, ikasle berrien erdia ikasten ari da euskaraz, urtez urte, zein da balorazioa, zein da bilakaera euskarari dagokionean? Bai, igotzen ari ziren duela urte batzuetatik, baina momentu honetan gutxi gora bera mantentzen da oso zenbaki honekin, eta porzentaia da gutxi gora bera 43-44 artean, eta zenbaki ona da, eta oso batera bigarren hezkuntzarekin, ez da? Gutxi gora bera zenbakiak horrelakoak dira. Eta matrikulazioei dagokionez, zer moduz joan dira urten? Urtez urte, berriro, azken urteetan hobetzen ari da, eta eskaera eta eskainaren artean arrakala gutxitzen ari da. Beraz, oso pentsatzen dugu oso berri ona dela, eta momentu honetan betetzen ari gara 87 eskaintza. Beraz, pentsatzen dugu oso ondo doala, eta gainera nola betetzen ari den lehenengo aukera ikasleen artean. Hori oso garrantzitsua da beraientzat, ez da? Eta lehenengo aukera agertzen da, lehenengo aukera erabakitzen dute
lautik 3 ikaslek, eta gero lehenengoa eta bigarrena gehituta, gutxi gora bera 10-tik 9. Beraz, berriak oso onak dira. Eta zintzuk dira arrakasta gehien dituzten gradu horiek? Arrakasta, esango nuke gradu arlo guztietan badauzkagula oso grado potenteak ikuspegitik nola erakargarriak diren, ez da? Oso ezaguna da nola osasunaren graduak oso erakargarriak dira, baina baita gradu bikoitzak oso erakargarriak ere. Eta orain daukagu eskaina oso zabala, zentzu honetan, arlo guztietan, gizartean, humanitateetan, eta zientzietan, eta ingenieritzetan. Ikasturte berri honetan beste 2 gradu berri izan dituzue Euskal Herriko Unibertsitatean? Bai, beste 2 ingenieritzetan, bat Gasteizen eta bate Donostian, bai. Gertatzen da baita ere batzuetan, laneratze tasa oso altua duten karrera batzuetan, beti ez direla plaza guztiak betetzen. Zeri egozten diozu gertatzen den hori? Aurten igotzen ari da, igotzen izan du eta igotzen ari da. Eta zer egia da, gure formakuntza betetzeko eta eskaera betetzeko badaude 3 baldintzak esango nuke. Bat da, zein den ikasleen eskaera, beste bat zein den gizartearen eskaera, eta azkena, edo oso garrantzitsua, nola ez, da gure baliabideak. Zein irakasle daukagu hor eskaintzeko, ez da? Eta gero ingenieritzari dagokionez, gure baliabideak hor daude, eskaintza oso ona da, gero gizartearen eskaera hor dago, egia da, eta zer pasatzen den, ikasleen aukerak beraien aukerak dira. Eta guk egin dezakeguna da informazio gehiago esatea beldurra galtzeko, ez da? Eta batez ere nesken artean, ez da? Eta hori egiten ari gara. Bai, hori segaldetuko nizunea, zientzen argazkia aurreko urteekin alderatuta, zientziako alorrean, ez, emakumeen gainean. Zientzian eta segun eta zein arlo espezifikoan, adibidez biologian emakume asko daude, gero fizikan ez gutxiago, eta ingenieritzetan segun eta enpresak antolatzeko emakume gehiago, eta gero mekanike, horrelakoa dago egoera. Baina urtez urte, gu martillo pilon bezala, saiatzen ari gara informazio gehiago jartzea emakumeen aurrean, beraiek jakiteko hori da oso aukera ona, eta zu nahi baduzu, nola ez, indartsua zara hor egiteko. Hori da gure aukera zerbait egiteko. Eta aurten ere, Shangaiko sailkapen ezagun horretan ez, munduko unibertsitate onenen artean kokatzen da oraindik ere Euskal Herriko Unibertsitatea, 400 unibertsitate onenen artean, zein da balorazioa? Ez da posible ezer esatea baizik eta oso positiboa dela, ez da?
Eta oso positiboa da, arrazoi batzuetatik eta arrazoi asko ikuspegitik. Bat da, hori da oso garrantzitsua gure prestigioa handitzeko eta erakargarriago izateko munduari begira, eta gero gure artean ere bultzatzeko gure ikerketa eta talde gehiago egiteko eta aliantza gehiago egiteko beste unibertsitateekin eta gero nolabait nabarmendu behar dugu nola mantentzea da hobetzea. Unibertsitate guztiak saiatzen ari gara hobetzen, urtez urte hobetzen, beraz mantentzea postu honetan kostatzen zaigu gure esfortzua, ez da? Eta mantentzea eta apur bat hobetzea. Aurten beste arlo bat, arlo espezifiko bat, sartu da berrogeita hamar onenen artean. Eta hau oso importantea da ere, bai? Eta etorkizunara begira, ingelesezko eskaintzari buruz zein aurreikuspen egiten duzue? Zer gustatuko litzaizueke? Ingelesez da, eta hori momentuz hori da errealitatea, da lingua franca ikerketean, ez da? Eta gero mugitzeko akademikoetan mugitzeko eta beste taldeetan murgiltzeko ezinbestekoa da. Beraz, hori oso erabilgarria da gure ikasleentzat eta berriro erakargarriago izateko atzerriko ikasleentzat, ez da? Ikasleentzat eta irakasleentzat eta ikerlarientzat. Beraz, saiatzen ari gara, batez ere graduondoko ikasketan handitzea, eta baita ere gradu batzuetan handitzea ere. Adibidez, orain badaukagu gradu bikoitz bat enpresa eta ekonomia eta enpresa fakultatean, hau da ekonomia eta enpresa ingelesez, eta prestatzen ari gara hurrengo ikasturterako gradu bat ingenieritza eskolan, eta hau izango da ingenieritza biomedikoa. Hobetzen ari gara. Horrekin lotuta Erasmus programak 35 urte bete ditu aurten, zein da azken edo urte guzti hauetako balantzea? Nik esango nuke Erasmus programa izan da eta bada Europan programa onena murgiltzeko. Nik esango nuke horrela. Ematen du, ez dakit nola neurtzen duen, baina ematen du badaudela gutxi gora bera 1.000.000 eskontzak Erasmusen artean. Beraz, nik uste dut hau dela programa oso potente akademikoki oso esperientzia ona egiteko, eta oso esperientzia ona pertsonal ikuspegitik, ez da? Euskal Herritik zein nolako destinoak, zein nolako herrialdeak hautatzen dira gehien bat? Hemendik Italia da destino oso potente, eta gero guk jasotzen dituzte ikasle pilo bat Alemaniatik, Alemania, Frantzia eta Italiatik ere, gero beste programa batzuekin
Mexikotik eta beste herrialdeetik, baina hauek dira, pentsatzen dut, importanteenak zentzu horretan. Erasmus programa baliatuta datozenei gehitzen zaizki ez, beste herrialde batzutatik ere datozenak, beste eskualde batzutatik datozenak, eta eskari handiak gainditu egin du dagoeneko Bilbon esaterako unibertsitateko ikaslei osatu emateko gaitasuna, ez? Etxe bizitza lortzeko zailtasun handiak daude. Bai, hori da bizitza, ez da? Horrelakoa da. Guk eskaintzen ditugu aukera batzuk, eta guk badauzkagu gure ikastetxe nagusia, eta gero erresidentziak, egoitzak, baina ez da aukera osoa. Eta gure ikasleak eta edo zein pertsona bezala, nolabait pertsonalki bere aukera izango da agian ikastetxera joatea edo bere moduan beste ikasleekin edo bizitzea. Eta gero nora joan eta nola konpondu hori da beraien erabakia. Eta gu informazioa eskaintzen dugu eta hau da gure ardura eta beste aukerak dira oso pribatuak. Hezkuntzaren alorrean aldaketak datoz, hemendik aurrera selektibitatean aldaketak datoz, nola ikusten dituzu aldaketa horiek begionez? Idealki aldaketak intentzioa beti da hobetzeko, ez da? Eta momentu honetan ikasten ari dira eta aztertzen ari gara nola egin. Eta mailan dago aldaketa oso aldaketa handia, eta hau da heldutasuna neurtzea. Eta oso zaila da. Ez dakigu oraindik nola egin, baina horretaz aparte diretzat oso berri ona izango litzateke ez aldatzea lau urten behin, ez da? Batzutan pentsatzen dugu unibertsitateetatik nola hezkuntza dagoen beti politiko mailan. Eta pentsatzen dugu, eta nik pertsonalki pentsatzen dut, momentu batean behar dugu apur bat egonkortasuna legeekin eta hezkuntzari eta etorkizunari begira apur bat lasaitasunez gure hezkuntza egitea. Orduan, ez hainbeste aldaketa mesedez. Unibertsitateko irakaslei dagokionez, belaunaldi aldaketa dator datozen urteotan? Belaunaldia... Bai, erretiroa hartuko duten irakasle asko dago? Momentu honetan, boomers egia da, sartzen ari gara, adina nagusian, ez da? Baina bai, eta prestatzen ari gara erreleboa, nola ez. Eta orain guk badauzkagu jende irakasle pilo bat eta formakuntza programetan tesiak egiten eta gero kontratuetan bere prozedura segitzen, eta hau irakasle bat formatzeko beharrezkoak dira urte asko, baina egiten ari gara. Eta gero beste gauza bat egiten ari garena da apur bat gutxitzea
gutxitzea zenbat denbora pasatzen den, tesi amaitu etatik, lanpostu bat egonkorra lortzeko, ez da? Pasaden urteetan legearekin oso zaila zen tasa de reposizionekin, baina orain zuzentzen ari gara hau eta egonkortasuna handitzen ari da. Behin-behinekotasun hori gainditzeko, ez? Bai, eta lanpostuak bai, lortzeko eta proiektuarekin, oso proiektu onarekin bizitzeko akademian. Bai gure irakasleak, bai gure administrazio eta zerbitzuetako personak. Ikasturte honetan zehar, zintzuk izango dira, ehatzeko izango dituen erronka nagusienak? Erronka nagusienak, nik pensatzen dut erronka nagusia lotuta dago hitz batekin, eta hau da aliantzak. Eta momentu honetan, formakuntzan aliantzak barruan sustatzen ari gara. Adibidez, ikasleen artean proiektuak egiteko arlo desberdinetatik, ez da? Adibidez, oso ezaguna da Formula Student, eta hau da kotxe elektriko bat egiteko. Baina horri begira beste proiektu batzuk martxan daude, eta bat da Innovote. Hori izango da itsasontzi elektriko bat egiteko, eta hau ez da bakarrik ingenieritza koentzat, baizik eta pertsonak enpreseko munduan, eta ikasle enpreseetatik. Eta gero, beste bat izango da ikasle kulturala, eta erronka izango da zerbait ekitaldi bat, kontzertu bat, ez daki zer antolatzea, baina ikuspegi desberdinetatik ere. Hezkuntzarekin lotuta ere beste proiektu bat badaukagu, eta horrekin ikasle batzuk batera egingo dute bere gradua mailareako lana, baina beste ikasleekin eta elkarrekin erronka sozial bati begiratzen, ez da? Eta pentsatzen dut oso polita dela. Eta hau da zerbait egiten ari garela ilusio handiaz. Eta zerbait gehiago, noski, azpiegiturak hobetzean beti bezala, eta hor dago aurten gure asmoa da, astea noski eraikin berria, medikuntza eta erizaintzako fakultaterako, eta gero nautika eraikin aldatzea Innovote egiteko hor, eta gizarteari begira. Orduan beti da gure plangintzan beti dago ideia oso potente, eta hau da gure unibertsitatea gizartearen erdigunean eta alderantziz ere. Gure gizartea unibertsitatearen erdigunean, eta hori lortzeko aliantza, nazioarteko aliantzak, beste erakundekin aliantzak, eta aliantza da gure hitza. 2 urte, beteko dira urtarrilean hain zuzen errektore zarenetik, zer uste duzu eman diozula orain arte, Euskal Herriko Unibertsitateari? Bueno, nik saiatzen ari naiz gauza asko ematen. Zer jasotzen ari dira gure komunitatean, nik espero dut gauza batzuk, ez da? Baina esango nuke nire lana, gure proiektuak,
orain badaukagu gure plan estrategikoa eta eginda dago unibertsitate osoarekin, elkarrekin definitu dugu zer nahi dugu gure unibertsitatearentzat, eta ilusio handia, eta espero dut hau nolabait kontakiatzen ari dela, eta hori esango nuke. Eba Ferreira, EHUko rektorea, mila esker beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Mila esker zuei, eskerrik asko. Tarte baten ostean itzuliko gara solasaldiari bide emateko, gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Miguel Aizpuru, orain arte.
Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, begi zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sede zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da zure zauria. Zure errua
Agunero legez solasaldiari bide emango diogu horretarako gaurko solaskideak ditugu alde batetik Estirinares, kaixo? Kaixo. Eta Miguel Aizpuru ere gaurkoan, kaixo? Bueno, Italiara begira hasiko gara, aurreikuspenak bete egin dira, ez? Sorpresarik ez? Zoritxarrez, bai, ez dagoen sorpresarik, nahiko argi zegoen, inkesten arabera, inork zuen beste eszenariorik edo espero, eta gainera margen handiarekin, irabazi du ultraeskuinako eta eskuinako koalizio honek, eta gainera senatuaren kontrola eukiko du bai, kontrol totala Italiako politikan horrengo legealdian, ez da, ikusiko beharko dugu orain, zenolako politika jartzen dituzten martxan, ez? Leku batzuetan nik entzun dut meri indala, baina nik ez dut sinisten, ni ziur nago aprobetxatuko dutela Fratelli Italia eta jarriko dituzela mahai gainean politika identitarioak ez da. Adibidez, berriro ikusiko dugu Salvinirekin ikusi genuen xenofobia, adibidez, migrazio kontuekin, migrazio politikekin. Eta, ber, ze reakzio ikusten dugu bai Europar Batasunean, ez? Goratu behar dugu, Italia azkenian Europako hirugarren ekonomia dela, oso, poterea duen herrialdea Europar Batasuneko instituzioetan. Eta, horregatik bebain ikusten dut, Bruselak ezin duela onartu Italia izatea beste Hungaria edo beste Polonia bat, ez? Eta orduan ikusiko dugu, ia ziur, talkaren bat, ez da, Brusela eta Italiaren artean urrengo hilabetetan. Eta, zeo zer positiboa edo bilatuz, lehen egunean esan duen hemen solasaldi honetan, Italian gobernuek ez dutela asko irauten, ez da, orduan, igual, momenturen batean Meloni jauziko dabe bai, Salvini jauzi izan bezala. Ultraeskuinalen aldiz, ez, boterean Italian, ikusi dugu gainera zenolako abstentzio altua izan den hauteskunde hauetan, eta Giorgia Meloni, ez, Italiako anaiak alderdiko buruzagia, lehen ministro bilakatuta. Ikusiko da, ez, hemendik aurrera ziurgabetasun handia, ez, igertzen da herritarren artean. Bai, justo ostiralean, nengoen, ez da, beste maigu inguru batean, eta honi buruz hitz egin genuen, eta ganik planteatu neban, ultraeskuindarren indarraren arriskua, Europa mailan orain dela, ez orain, baina orain gaude ikusten zer den arantzuna eta zen izan diren batez ere ondorioak, hori da batez ere ikusten ari ganea da ondorioak, ez da, hainbat urteetan zehar eman diskurtsoa, eman diren pausuak eskuinaren aldetik, baita ere kapitalismoaren aldetik, baita ere demagogiaren aldetik, eta orain dauzkagu ondorioak. Ordan, zer gertatzen da, eta honekin lotut eta Italiari begira, Italia, baita ere Greziarekin batera, Portugal, ez da, dira, como esaten ditugu horrela gure aizpa eta anaiak estatuarekin konparata, ez da, eta dira ispilu batzuk non begiratu algaren, adibidez, eta horrela adibide oso konkretu bat ipinita, begira zer gertatu zen pandemia garaian eta hor hurbilan eta hasi izan Italia, eta nola buelta, ez da, olatu hori ona etorri egin zen, eta hori ikusita ni planteatu egin dut olatu bera, ez da, nola ultraeskuindarraren, ez da, indarra eta eskuinaren indarra zenbat harta duen Italian, baita ere, ez da, Mikelek aipatu egin duen modun, eta justo mai inguru horretan planteatu egin zen, Italian baita ere, ez da, gobernuak zenbat aldirako jarratzen duten, egia da, hori, egia da, epe motzateko, baina niri batez ere partikularki da, atzean dagoena eta geratu egin den diskurtsoa. Eta ultraeskuindarra hartu egin dagoen indarra. Oso arriskutsua da. Eta ikusten ari dago dela Europa mailan, baina hemen konkretuki da ispilu oso hurbileko ispilu bat. Ordan, tentuz jokatu egin behar dugu, zemotatako estrategiak eta gure norabideak orain nondik markatu egin behar dugu. Batez ere, ni hau ipiniko nuke fokua, ez da, ezkerreko, ez da, edo bestelako partiduei ean nola markatuko egingo dituzten haien ibilbideak eta batez ere diskurtsoak. Zen eta olatu bat badago eta dator. Eta ikusi egin ditugu, ez da, nik astarnak izan ditugu estatu mailan beste lekuetan, ez da. Eta hortatik edo norabidea oso tentuz jokatzen dugu eta ondo markatzen dugu, edo olatua etorriko da eta denok bertatik joango egingo gara. Eta hortatik oso Italiakoa ez da gauza, ez da, bapatekoa, baizik eta da historikoki, ez da, eta epe luzerako eman den, ez da, ibilbidea eta da ondorio gisa dekoguna. Eta egia da igual, ez da anti luzerako, baina hori geratu egin da migrazioa, zemotatako politikak egingo ditugu, osasun bideak, eta gero beste faktore bata,
komentatu egin duguna da, abstentzio maila eta horrek ekartzen diguna da, gu politika nola ikusten ari dugun. Alde batetik Europa mailan, ze motatako sinergiak eraki egin dira gizarte mailan eta politikaren artean, eta oso ikusten ari gara distantzia oso luzea dagoela, eta hori alde batetik ez da distantzia, ez da signifikatiboa da, baina nola jardun distantzia hori eta konkretuki batez ere abstentzioa ikusiko beharko genuke ze motatako ñabardurak dituen, batez ere ondo irakurtzeko ñabardura horiek eta norabideak ondo markatzeko. Claro, egia da, ultraeskuinaren garaipenen tendentzia bat egon da Europar Batasunean azken hilabetetan. Ikusi genuen Frantzian, ez da zuen irabazi, baina kriston emaitza atera zuen Marine Le Penek, eta ikusi genuen orain dela gutxi Suedian ere, tradizionalki oso sozialdemokrata izan den herrialdea, ez da, eta ongizatearen politikak edo beti oso garrantzitsuak izan diren herri batean, ultraeskuinak orain kriston emaitza eduki du. Eta, claro, badau elementu bat ez komunean, prozesio elektoral guzti hori, eta abstentzio altua, ez da. Orduan nik egiten dudan, lehen irakurketa da, etxean gelditzen ari den hauteslea, eskerreko hauteslea dala, ez? Eta abstentzio altuko prozesu hauetan, azkenian ultraeskuina indartsu ateratzen da. Eta orduan, hor kriston arriskoa dago, kriston arriskoa, abstentzio altuekin, dirudi, gobernuak ultraeskuinaren eskuetan jausteko arriskoa dagoela. Interesgarria da ere, aztertzea, ez? Nolatan eman den horrelako gorakada bat, nolatan Giorgia Melonik irabazi dituen Italiako hauteskundeak, alde batetik abstentzioa, baina boto eman dietenen artean, ez? Zerk bultzatuta, ez? Bozkatu dute. Bada esaten duenik azterreak bultzatuta bozkatu dutela, italiarrak, izan ere bat testu inguru ekonomikoa, soziala, zein den jakin da, ez? Hori izan daiteke ez, baina orain arte, ez? Azterrea, behintzat ezkerrak hartzen zuen, norabide aldaketa bat ematen ari da, azterrea eskuinera aldatzen ari da. Botako nuke horretarako galdera, eta segurenik hausnarketarako bideratuko digun, ez da, galdera da. Nora irabazi zuten naziek hauteskundeak? Beldurra erabiliz alde batetik eta segurtasun mailan, eta zu beldurra sartzen baduzu gizarte mailan, ez da, eta ikusi egin behar dugu, ez da, adibidez, pandemia garaian bideratu egin zen oso diskurtsoa da, oso diskurtso militarizante eta behar dugu segurtasuna eta baita ere ezkerreko partidu batzuk erabili izan zuten horrelako diskurtso sobelikoa. Bagaude guda baten, horren kontra joaten gara, orduan, badauz astarna batzuk eta badaude baliabide batzuk eraiki egin dutena horrelako segurtasun maila behar dugula, eta segurtasuna beti bilatzen da horrela partido, edo ideologi politiko batez eskuinerantziaten direnak. Hori da faktore bat, beste faktore bat izan da migrazio kontua. Batez ere Italian egon da migrazioarekin gorakada oso errepresentatiboa dena, eta nola saltzen dugun migrazioa eta horretarako ipintzen ditugun zerbitzuak, segun eta nola saltzen dugun, ipintzen dugu fokua eta egiten dugu esaten dena txibo espiatorio esaten dena, hau da, ipintzea fokua eta erasoa kausa konkretu batean eta ez makro batean. Izatez, migrazioaren kontua nola aztertu egin behar dugu, hausnarketak asko ere sakonagoak ipini beharko genituzke, ondo azaltzean nola diren strukturak bai mundialak eta konkretuki estatalak eta hortatik zemotatako zerbitzuak eta segurenik bestelako eta baitaren migrazioa oso ondo datorkiu. Eta horri buruz oso gutxi hitz egiten dugu. Orduan, claro, hori dekogu beste ale bat eta beste ale oso garrantzitsua izan da dirua. Claro, eta horrekin lotu eta baita ere Alemanian garaian, ez da, erabili izan zen nortzuk hartzen dute gure dirua. Zer egiten dugu orain? Eta, klaro, hor dago, eta baita ere nire gertatu egin zitzaidan, Latin Amerikan egon naizenean uda honetan, zein garrantzitsu, nola errepikatzen diren diskurtsoak, eta bertan ere beldurraren alde batetik, segurtasuna beste aldetik, eta beste aldetik, ez da, falta dekogunean, claro, oso azkar, pilota ipintzen dugu besteetan, eta ez guregan, eta bilatzen ditugu estrategiak azkarrak eta epe laburrekoak. Eta hori baita ere gertatzen ari da Latin Amerikan, eta Latin Amerikan baita ere olatu hori, eskuineko olatu hori bermatzen ari da. Orduan, mundu mailan, gaude, ez da krisi, ez bakarrik krisi ekonomiko batean, sartuta diadanik gaudela, baita ere, nik uste dut, krisi politiko baten, eta horri buruz benetan
zentratzea eta azterketak zehatzagoak eta sakonagoak egingo beharko genituzke. Bai, eta gero italian kasuan nik esango nuke eskerrak hutsa egin duela, kriston borrokak eduki dituzte beraien artean, ezin izan dute koalizio finko bat edo indartsu bat martxan jarri, eta gero bebai esango nuke ultraeskuinak edo eskuineko populismoak Italian bebai beti izan duela errastasun bat gizartean. Nik ezakit, igual egon aldan erlazionatuta kristau, kontserbadurismo honekin ez beti oso indartsu izan dela fedea Italian, eta historiari begira, hau ez da lehenengo aldia, eta ez bakarrik Mussolini batik, gero egon ziren MSI-ko postfascistak, nahiko indarra izan zutenak 60-70 hamarkadetan, gero etorri izan Berlusconi, esan igual Meloninen ultraeskuina, baina eskuineko populismo nahiko horra esan Berlusconirena bebai, trampismo bezalakoa esan aldugu, eta gero bebai, orain dela 4-5 urte, Salvinik kriston emaitzak eukizituen hauteskundetan, eta bostizarrako mugimendu honek bebai, nahiko populismo eskuinekoa dela esan aldugu, ez da eskerrako alderdi bat, eta bebai irabazi ditu hauteskundeak, orduan eskerrak, esagartzen bada, eta huts egiten badu, Italiako bizartean eskuineko populismo horren diskurtsoa saltzea nahiko erraz dauka, eta egia da, ezin dugu ahaztu bebai, eskerrak Italian ez duela botere handirik izan edo influentzia handirik izan politika PCI-ko komunistak desagertu ziren momentutik, PCI-k kriston indarra izan zuen bebai, Bigarren Gerra Mundialaren ostean, baina gero disolbatu egin zan, sigla asko agertu ziren, eta oraindik ere ez dugu ikusten eskerreko alternatiba indartsuaren bat. Bakarrik oso motz. Eskerrarekin uste dut ez dala bakarrik Italian gertau, baizik eta lehen justa aipatu egin den Latinoamerikan. Sentsazioak berdina zen. Zer gertatu egin den eskerraren eta ez dago alternatibarik. Eta horrezegetik esaten eman, politikoki eta gauden momentuan, eta historikoki gauden momentuan, eta dauzkagun faktore strukturalaekin zer dan eskerra, eta uste hori da beste galdera baterako, baina uste dut galera hori ez dela bakarrik hemen gertau, eta Europa mailan eta konkretuki Italian, baizik eta begiratu egin behar dugu, beste lekutan, eta uste dut horrek ekarriko egingo diguna da oso galdera garrantzitsu bat. Italiako hauteskundei buruzari garela, emaitzen azterketa egiteko gonbidatu dugu Asier Blas, EHUko zientzia politikoetako irakaslea, pantaiaren bestaldean daukagu, eguerdion Asier. Eguerdion. Zein da zure irakurketa, zergaitik irabazi du Melonik, nola lortu du oposizioko buru bezala kontsolidatzea? Badirudik, klabea izan dela, azkeneko gobernuan parte hartu dutela Lega Nortekoek, eta horrek eragin duena da mugitzea eskuin muturreko botoa Lega Nordetik, Fratelli d'Italiara. Bestela, ez da inbeste aldatzen, egia emaitza oso onak atera ditula eskuinak oroar, eta eskuin muturrak bereziki, Lega Nord eta Fratelli d'Italia batzen baldin baitugu dudari gabe sekulako emaitza dira, historikoak eskuin muturrarentzat, baina prozesu aspalditi dator, ez da berria, eta da azken batetan Italia urte asko da matzalako krisi sakon batetan. Behatzen baigu adibidez bere barne produktu gordin per capita dolar paridadean neurtuta, egun daukatena da 1989ko berdina. Eta begiratzen baldin baditugu egin diren ikerketak euroa sartu danetik, kaltetuenak Frantziarekin batera, Italia eta Frantzia dira bi kaltetuenak, ezta? Guzti horrek esplikatzen du nola Italia urte asko daramatzan, izango nuke 3-4 hamarka da, hor mai gainean jarri dezute, ez da gauza berria eskuineko populismorena. Nola baitere atea Berlusconik ireki zuen, gero Salvinik hartu zuen bandera, eta orain Melonik. Diferentziana orain da, egin diren zenbait konstituzio aldaketari begiratuta, eta batez ere hauteskunde sistemari begiratuta, garai batetan igual pentsatzen zena izango zala emankorragoa bi alderdiren arteko lehia zentrista batetarako, orain ikusten duguna da, balio izan duela, gehiengo oso zabal bat izateko, bai ganberan eta bai senatuan, eskuin eta eskuin muturrarentzat.
Mendik aurrera beraz, espero da eskuin muturrerako bidea, norabidea hartzea politiketan, eta galdera nagusinetako bat, zer gertatuko da Europar Batasunaren eta Italiaren arteko harremanean, eta Europar Batasunak aurretik dituen erronka guzti horietan, zenolako baldaketak eman daitezke mendik aurrera? Bueno, segururik tensioa egongo da, baina kontutan ere izan dezagun, postfascistak, Fratelli d'Italia, ez dela hain euroeszeptiko adibidez Lega Nord bezala, ezta? Bera kokatuta dago Poloniako legea eta justizia alderdiaren talde parlamentario berdinean, Europar Parlamentuan, Europako konservadore eta reformisten alderdia da, alderdi eta talde parlamentarioa da, fundatuta izan zen toriengatik, Britainia Handiko toriengatik, eta badakigu hauek euroeszeptikoak direla, baina euroeszeptiko leunak. Eta alde horretatik, tensioa egongo da batez ere, baldin badago autoritario joera, egondan bezala tensio hori Polonia eta Hungariarekin, baina ikusi dugu Poloniarekin tensio hori guztia lurrindu eginda. Ukrainako gerra hasi danean, Polonia bilakatu da gerra horretan pieza oso importantea, orduan beste alde behiatzen gore Meloni oso atlantista da, oso natuzalea da. Orduan alde horretatik ez da egongo hainbesteko tensioa Lega Nortek zuzenduko balu bezalaxe gobernua. Egia da, bestalde, beraien gerturapena Europar Batasunera dala gerturapen eszeptiko bat. Bainako gerra eta horri buruz ere galdetu nahiko genizuke gaurkoan, izan ere, lerroburuen artean Italia gailentzen da gaur ez, baina jakina da, asteburuan zehar eta bihar arte Donbassen erreferendum horiek gauzatzen ari direla. Dagoeneko Europar Batasunak eta Estatu Batuak ez dutela horiek babestuko, eta azken egunotan Rusia eta Ukrainaren arteko tentsioaren gorakada eman den testuinguru honetan ez dakitzen nolako irakurketa egiten duzun, zer espero daiteken hurrengo egunotarako? Bueno, pixkat stand-byean gaude, Putinek egin zuen agerraldi horrek iragartzen zuena zen, gerra honen eskaladan koska bat gorago egoko zala. Ikusteko dago, bere hitz aspertu hortan esandako guztiak azkenean betetzen diren. Azken batetan berak esan zuena da anexio hau gertatzen baldin bada, 4 eskualderen anexioa. Anexio hauek pasatzen dira izatera Errusiar Federazioko kide, eta beraz hauen kontrako edozein eraso interpretatuko litzateke Mosku erasotzea bezalaxe. Eta horrek ekarriko lukena da, orain arte beraiek esan duten operazio militar berezi horren eskematik, pasatzea gerra eskema batetara. Garbi dagoena da operazio militar berezi hori porrota izan dela, porrota handi bat izan du, eta garbi dagoena da erabaki guzti hauek bideratzen ari direla nolabait ere transizio bat egiteko operazio militar eskema horretatik gerrarako eskemara. Arriskutsua da, azken batetan, hori gertatzen baldin badagoela, Gerson erasotzea, Mosku erasotzea bezala baldin bada, horrek esan nahiko lukena da, Rusiar Federazioa defendatzeko doktrinaren baitan, arma guztiak erabili daitezkeela defentsa horretarako, arma nuklearrak barne. Eskerrik asko Asier Blas, beste behin gurean izategatik eta gako guzti hauek emategatik. Zuei. Horixe, Asier Blasek zandakoa, Italiako hauteskundetara bueltatuz eta amaitzen joateko ere ez dugu aipatu, baina sare sozialek ez zenolako garrantzia hartu duten ultraeskuinaren gorakadan, eta Melonik zenolako trebetasuna duen ez horiek erabiltzeko, ez dakit ikusi duzuen azken egunotan igo duen argazki hori, bimeloiekin ez, bere abiztenarekin ez dorazia eginez, baina baita ere aurretik eta hauteskunde kanpainan ez, immigrazioa bortxaketekin lotu nahian izan zuen horrelako tuiten bat, orokorrean ez, zenolako... Ez ki orain hauteskunde kanpaina gehiago egiten dira sare sozialen bitartez, baina dana egiten da sare sozialen bitartez, hau da, gure informazio guneak, nondik hartzen dugun informazioa ikusi egin dugu, eta ez ja, gaude momentu baten, ez da, hain superficialtasun hori jorratzen ari garela, non adibidez nire gazteek eta nerabeek, haien informazio bidea izaten da TikTok, orduan. Horrek ere erakusten digu nondik jasotzen dugun informazioa, ze markatzen daude bideo horrek, ez da? Eta horretara bideira, zerka ekartzen dauen, claro, zubik pentzen badozu, mundu digitala oso zabala da, eta alternatibak pila dituzu, eta aurki alditzakezu mila gauza, eta informazioak, nahi dituzunak. Egia da, ekartzen ari dagoena da polarizazio.
polarizazio eta gero eszeptizismo puntu bat, zergaitik zen eta hainbeste informazioa dekogun, non ez dakigula ondo nola filtrau eta nola bideratu informazio hori. Eta hain askarra dan informazio hori, horrek ez digu baldintzatzen eta ez digu bermatzen pixka bat itzoitea eta horri buruz bermatzea eta astea pentsatzen eta paratzea, ez da? Zer ekartzen ari dagoen, zer den informazio hori. Ikusten eta irakurtzen ditugu mila informazio. Eta horrek baldintzatzen dau, alde batetik polarizazioa eta bestaldetik eszeptizismo maila horri. Zer den politika, zer eskatuko digugu politikari, non posizionatzen naizen ni, ez da herritar moduan. Bai, guztiz ados, ez da, eta horretaz aparten iruditzen segidana da, debateko maila politikoa oso basua dela, ez da, hori Meloni ikusi argazki horrekin edo Berlusconiren bideoak TikToken direla, kriston txorradak, ez da, deliranteak, surrealistak, baina tristea dana, jendiak hori erostea modu batean, ez da, eta horpe bai bago eta batein behar da, ez, zenolako, ez dakit, maila kulturala edo sinesgarritasun maila bebai duten, kontsumitzaileek, bideo horretako eta informazio horretako eta bulo edo informazio tendentzioso horren kontsumitzaileek, ez da? Azkenian badaukate bideo horiek eta txorrada horiek eta historia horiek badaukate bere publikoa eta arrakasta izan dute kanpaina honetan, ez? Orduan, kezkagarria da. Hori, debate politikoa horretara eramatea, oso eskasa da, oso pobrea eta gainera sekartzen du, ez? Ultraeskuinaren goraka da. Ultraeskuina, buru, orduan hemendik aurrera Italian, eta ikusiko da, zenolako politikak eramaten dituzten aurrera, zenolako neurriak hartzen diren, izan ere besteak beste ez di, abortua ere kolokan egon daitekelako. Horretako estatu batuak, ez da, gertatu dindana. Egin duen hitz egiten olatuari buruz, eta beti, uste dut, beste herrialdetan gertatzen dena erabiltzea izpilu batez ere, jakiteko gertago egin aldela. Eta batzutan epintzen ditugu hemen hainbat, ez da, eta nik justo gaur klasen nengoen, ez da, unibertsitatean, eta ez zaten nien nire ikaslei, ez zekiten, ez da, nola ireki egin zen segurantza sistema, eta nondik etorren, eta klaro, nik komentatzen nien, ez da, ez naiz zuek baino askoz ere helduago. Eta ez jakitea hau, eta nondik atozten, eta ze motatako ispiluak ditugun, horrek ekartzen dagoena da, ez jakintasun mailan eta ez egotea gauden momentuan eta segartik gertatzen diren gauzak. Eta ezinbesteko dago, justu epine egin dut abortuaren adibidea. Nola, klaro, komentatzen, ez da, nola hemen eskubide modun, eta ez da, ongizate sistemaren, ez da, eskubide modun hartzen dugula, eta adibidez eman den azkenengo pausua, ez da, zen eta abortuaren prozedura bera, daukagu eskubide modun, baina oso privatizatuta egon den prozedura bat izan da. Eta eskutuan izan dugu, eta baita ere emakumeok jaso izan dugun horrelako prozedurak guztiz eskutatu izan dugun ez da prozedura, eta baita ere horrelako lotza bat izatea, honi buruz hitz egiteko. Orduan, horrek ere egiten du, ez da, politika eta nola ikusten dugun. Baina, klaro, ikusita, jadanik bakarrik sartzea, diskurtso hori, ez da, maiga baten inguruan, ez da, kongresu baten bakarrik sartzea niretzako jada oso arriskutsua. Zen eta baldintzatzen duena da, alde batetik eztabaida bat ere ekitzea. Eta eztabaida horrek, gainera ematen baldin badiogu, eta gainera ikusita ez da dagoen, orain Italian dagoen, ez da, eta komposizio horri ikusita, niretzako oso arriskutsua da horrelako eztabaidak irekitzea, eta lehen meloiak aipatu egin zan ditugu, horrelako meloiak irekitzea. Eta ibilbidea oso arriskutsua da, eta batez ere, ez da, ez atzerantz da eskubideen kontrako, ez da, epe izango dugu arriskutsua eta niretzako mingarria. Bai, guztiz ados diskurtso horren normalizazioa eta debate hori normalizatzea modu batean oso arriskutsua da, eta ikusi aldugu atxerakada bat abortuan eta beste motatako eskubidetan Italian, nik ez dauka zalantxarik. Eta gainera kasu horretan,
Europak ez du gauzatik esango, ez? Europak badauka bere estatuak, oso kontserbadoreak, abortua del kriston delitua dala, ez? Polonian bezala, eta, talka Europakin izan alda gehiago plano ekonomikoan, baina, eskubideen, de eztabaida horretan, igual Bruselak, isilduko da, orduan, nik ikusten dut, hori gertatu aldara, txerakada hori, ikusi aldugula Italian. Ikusiko dugu hemendik aurrera gurera itzuliko gara, eta politika alorrera begira jarriko gara gurean ere, izan ere politika orokorreko eztabaidan eta handik aurrera ez, baina eta berriro errepikatu den kontzeptuetako bat izan da herri itunen beharra, herri itunak egiteko prestutasuna, alderdi politiko guztien ahotan dagoen kontzeptu hori, baina fondora begiratuta ez, zer eskatzen du batak, zer eskatzen du besteak, posible dira horiek egitea, akordioetara heltzea, akordio zabaletara heltzea, atzokoan entzun genuen ez, Andoni Ortuzar EAJaren kongresu horretan adirazten ez, herri itunak bai beharrezko zirela, baina ez EH Bildu nahi zituen amezkirien gainekoak ez, entzungo dugu Andoni Ortuzar. Lortzeko eskaintza. Zeintzuk dira akordio nagusi horrek? Entzun duzue, lehendakariak esan du. Iragan ostegunean lehendakariak azaldu zituenak, eta ez Bilduren amezkeriak, lehen mailako arreta, hezkuntza hitzarmena, erronka demografikoa, energia ituna eta aurrekontuak. Gure borondatea adostea da. Eta borondate hori berbera aurkitu nahi dugu Euskadiko gainerako indar politikoetan. Bildu barne, nola ez. Ia egia den, ea benetako borondatea azaltzen duten. Gure benetakoa da, gurea benetakoa da, gure eskaintza zintzoa da. Hortxe, Ortuzarren hitzak, ez dakite zuek nola hartzen dituzuen hitzak? Nik esango nuke goiz dala oraindik, ez? Ze momentuz ez dugu ezagutzen herri itunen proposamen konkretua, dokumentua, eta, EH Bilduren posizioa ere ez dugu ezagutzen, nola ezagutko dugu, oraindik ez dagoen dokumenturik, ez itunen bakarrik itunei buruz, baizik eta aurrekontuak oraindik ez dira prestatu, ez? Orduan, nik uste dut, hau pizka bat filosofatxea dala oraindik, ez? Nahiago nuke itxoitea, proposamenak ikusteko, nondik doazen, dinamikak parlamentuan, eta, printzipioz, valorazio bat egin behar badut, esango nuke, talde politikoetan borondatea ikusi egin zala, pasadan astean legebiltzarrean, ez da? Itun batzuetan, ez guztietan, baina batzuetan kontsentsu eta akorde zabalak ikustea, esen arraroa izango, ez? Pasadan kurtsoan bebai, ikusi genuen aurrekontuetan adibidez, edo eta hezkuntza legerako oinarri horietan, ez? Nik adibidez hezkuntza legean egingo danean, nik esango nuke, akordio zabal horiek mantenduko direla. Gero igual beste itun batzuetan ez, bebai, hauteskundeak dauz maiatzean, eta talde bakoitzak bebai bere posizioa estrategikoki bilatu behar du, eta igual aldendu, ez da? Ikusiko dugu, baina ni panorama honetan, krisigoera honetan, taldeak arduratsu ikusi ditut orokorrean, Vox eta Alderdi Popularra izan ezik, eta ikusiko dugu bai ziur, akordioren bat. Baikor zara zuere? Lehen duden komentatzen zer dan politika, ez da, eta ziurgabetasuna dekogu politikarekin, ez da, eta uste dut horrelako estrategiak ikusiko, eta Mikele komentatzen da. Hau da, hitz egitea, planteamendu bati buruz eta jakin behar dugu, eta ezagututa pixka batea jotak, zeintzuk izango diren baliabideak eta nola egingo diren, ez da? Baina, momentuz hori, parte hartzea uste dut, eta orain ja pixka bat hitz egin da gehiago, ez da? Zer den politika eta nondik. Parte hartzea da, ezinbestekoa politika, ez da, sustatzeko, eta batez ere, pizteko horrelako irrika eta ikritika, ez da, jendartearen artean. Ezinbestekoa, ez bat dozu parte hartzen, ziurgabetasuna, ez zaude hurbil, ez da, politikarekin, ez dozu nabaritzen, eta hori batez ere herrira eramatea ezinbestekoa zen, eta ia gehienok, ez da, eta batez ere Euskadi maien dekogu horra como sentsazio bat, eta sentsazio, pertenentziazko sentsazio bat, ez da, gure herriei, gure osoei, eta uste dut dala oso baliabide garrantzitsu bat, baina, karo, baliabide hori bermatzeko nola egiten dugu.
Eta nola horretan, da falten zaigu informazio horre ikusi beharko dugu, nola bideratuko den, eta nik uste, eta ikusiko dugu edatze biduk, ze planteamendu daekon ez dakigu, ez da? Nola izaten den. Hori bai, bakarrik irudia ikusita, ez da? Eta nola zegoen hortu hitz egiten, oso kontradiktorea edo esankorra da esatea partaidetza eta gero hain instituzionala eta dandana hain, ez da, horrela begiratuta, ez da, hain jerarkikoa zen hitza, ez da? Orduan, baita ere horrelako baliabideak sustatzeko jerarkia horiek, ez da, eta horizontaltasun hori bilatzeko ezinbestekoa, benetan ondo pentsatea eta jesartzea eta ea nola moldatzen den, orduan, uste dut horretarako ibilbidea garrantzitsua da, baina izatez planteamendua garrantzitsua da, batez ere politikarako. Baina, zorionez ez, Gasteizeko ganberan badau interlokuzio hori taldeen artean, eta nik esango nuke benetako negoziazioa, ez da, badibidez, igual, Kongresuan Madrilen ikusten duen dugun bezala, kriston blokea, kriston enfrentamenduak, eta maila oso basua. Parlamentuan, ikusten da, ez da, gehiago itxe egiten dutela, akordietara heldu aldutela, ez beti, baina, akordio garrantzitsuak ikusi ditugu, eta horregatik, nik pizka bat, optimista igual, optimista ez dakit, baina begionez ikusten dut momentu. Bai, eta batez ere diskurtso maila, uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eskertzen da, bai. Egia da, nabaritu egin dela, zegoen momentu bat, ez da, politikoik zeuden hemen, eta asko entzuten genuen, eta ez genekien zeri buruz hitz egiten zuten, eta gauza hor dago tarte bat, hitz egitea herritarroi, baina gero da zemota dagoen maila dekogun eta komunikaziorako ezinbestekoa da espazioak ondo respetatzea, asertibitatea, badauz gauza batzuk, hori estatuan guztiz galdu egin direnak. Bai, guztiz edoz. Ikusiko dugu hemendik aurrera ea zer gertatzen den herri itun horiekin eta Eusko Legebiltzarrean zenolako giroa ere dagoen. Gaizatatuko dugu eta beste gai bati ere helduko diogu, izan ere azken aldian hainbat berri iritsi zaizkigu Euskararen egoerari buruz administrazio publikoan zuzen ere. Gogoratuko duzue udaltzainen lanposturako Euskara maila eskakizunari helegitea jarri ziola UGTek eta epaileak ontzat jo duela, hau da, maila hori eskatzea diskriminatzailetzat hartzen duela oroar, Irunen ere berdintzu gertatutakoa, eta behin eta berriro Euskararen judizializaziorako joera hori ikusten ari gara. Ez gaurkoan Agurne Gaubeka, hizkuntza behatokiko zuzendaria izan dugu, eta hauxe da egin duen irakurketa. Guretzat benetan onartezina eta larria da. Azkenean hizkuntza politika ez delako epaitegietatik egin behar, eta hizkuntza politikaren interpretazio maltzur bat eraikitzen ari delako, eta kezkaz bizi dugu ez, aurrerantzean zer ekarriko duen guzti honek. Euskara berriro ere epaitegietan, lanpostu publikoen arira, nola ikusten duzu egoera? Kezkarekin, bai, ze hori da ez da bakarrik izan ez Gasteizeko epaitegi honetan UGTren elegite hori onartzea, baizik eta hori Irunen kasua bai, beste unean zabetu denen, Tribunal Gorenak atxera bota duela Iruneko udaletxearen elegite bat, antzeko sententzia baten kontra ez da. Nire sentsazioa da, ikusten ari dugula, nola dagoen Euskararen kontrako tendentzia bat ez epaitegi batzuetan, sententzia ugari dira eta dinamika argi dago, ez? Eta, bai, modu batean, alde batetik jartzen dira kolokan euskal instituzioen erabaki batzuk, eta igual kezkagarriago ere izan aldana, herritarren hizkuntza eskubideak urratzea, ez da? Zen eta azkenian, trabak jartzen dira, herritarrek bere hizkuntzan atentzioa jasotzeko, ez da? Hori, zerbitzu publikoetan, azkenian, ez? Azkenian, udaltzainak dira, zerbitzu publikoa. Orduan, kezkarekin usten dut, bai. Egunerokotasunean antzematen den arazoetako bata, ez? Euskara administrazio publikoen erabiltzerako orduan. Bai, eta, Euskarak da erronka mila erronka ditu, ez da, alde batetik, igual, ez da, Euskaldunez ez dut erabiliko hitz Euskalduna, ez da, baina normalean, ez da, ohitura ez dena Euskara erabiltzea adibidez hainbat herrietan, eta batez ere badauz herri oso handiak, hemen konkretuki Bizkaian hitz egingo dut, eta batez ere nik ezagutzen da Bizkaiako egoraz, eta Gipuzkoa oso desberdina da, eta Araba ez dut ez da esango, ez da. Bakoitza gauden, ez da, murgilduta gauden lurraldean,
oso egora desberdinak ditu, orduan, Euskarak baita ere horronka hori deko, bakoitza zein lurraldeetan gauden, nola bermatu ez da Euskara. Claro, horrekin lotut administrazioarekin eta gertatzen ari den erronka, hemen pedagogia falta ikaragarria ikusten dut, alde batetik baita ere herritarroi begira, baita ere adibidez sindikatuei begira, eta igual ondo azaldu egingo beharko lirateken zergaitik daude horrelako baldintzak eta bermatzea bestelako ikuspegiak eta baita ere auzitegiei begira. Eta auzitegiek ez dira objektiboak, baina ez dira objektiboak esaten dut, adibidez genero ikuspolikotarekin, ikuspegi intersekzionala, migrazioarekin, daude lege batzuk, baina gero legeak ezartzeko eta aplikatzeko badaude irizpide batzuk eta irizpide interpretazioa asko dauz. Eta hori berdin gertatuko zaigu baita ere hizkuntzarekin. Eta horrek ekarrita ez badaukagu bestelako pedagogia eta ez badago bestelako formakuntza, horrek ekarriko ditu horrelako egoerak. Baina egia da, eski gaude ez administratiboki begirata, Euskara daukan sarbidea hainbat lekutan, nik ikusi egin dut adibidez hezkuntza mailan Euskaldunan eta Euskara erabili esan den ohituraz eta egunerokotasunean nola galtzen ari den. Adibidez batez ere nerabeen artean. Eta horrek oso peskarragarria da. Eta pausuak horretara joaten baldin badira eta ez balditugu egiten, eta lehen, epatu egin dauzu, zemotatako zerbitzuak ditugun Euskararekin, gertatzen da, horrelako oso askar modun, gure euskaltegiak supergarestiak dire. Euskara ikasteko, Euskara ikasteko eta bermenetan bermatzeko eta ez daukagu diru laguntzarik, ez daude. Benetan, politikari buruz hitz egiten baldin badegu eta zerbitzu publiko modun eta eskubide, oinarrizko eskubide modun pentsaten baldin badegu, ez daukagu rekurtso nahikorik hori bermatzeko. Eta nik justo pasadan egunean, pasadan azten, nengoen emigante batekin hitz egiten eta galdetu egin zidan, non ikasi egin aldezaket euskera. Claro, nik esan ikozu euskaltegiak dituzu, dekozu hizkuntza eskolak, begiratuta pixka bat, matrikulak eta bar, niretzako normaltzat hartu izan dudan, prozedura bat izan dena, beste bantzuentzako da imagina ezina. Orduan, erronka administratiboa bai dago eta hor pedagogia falta ikaragarria ikusten dut. Beste erronka bada norabidea, euskararen norabidea, gauden momentuan eta hain homogenizatuta dagoen mundu honetan, euskara zein leku dekon, eta batez ere ikastetxoen artean. Eta gero ipintzen ditugun baliabideak euskarak ikasteko. Bai, atxera pausuak emon direla argi dago, ikerketa eta inkesta guztiek esaten dute horrela, ez? Azken urteetan erabilera kalean galdu egin dela, bai, eta batez ere gazteen artean, ez? Hori oso kezkagarria da, gazteek gehienek izan dute aukera, ez? Hizkuntza ikasteko, ia jaio zirenetik. Orduan, ikertu behar du hori zergatik gertatzen dan, baina, hori beste eztabaida oso luzea eta interesgarria, baina esango nuke, justizian gertatzen ari dana, olako erabakiekin ez duela batere laguntzen egoera horretara, eta faktore bat izan aldala, Euskararen atxera pausu horietan, bai. Bai, epaitegietan islatzen den hori ere kutsu politikoa ere baduela fin batean, Agurnek esaten zuen ere fokua jarri beharko dela salaketa jartzen duten horietan, zergatik jartzen duten salaketa, zer dagoen horren atzean, zein interes egon daitezkeen, ez? Nire lehenengo galdera izan da, baina zen momentutan planteatzen duzu horrelako salaketa bat. Eta hori zen pedagogia petu egin denean, zan da, eske ondo azaldu egin behar, ez dakit ondo, baina igual pedagogia erabili barri izan dugu ondo azaltzeko zergaitik dauden irizpide horiek. Eta hor daude bi nik ikusten dut hor bi jokalari alde batetik, salaketa epitzen dutena, eta gero sistema judizialean parte hartzen dutenek. Eta horretara bidera, eta zer gertatzen ari dan, zergatik ematen den, ze motatako motivazioak dekoten, salaketa egiteko, eta gero, horrelako sententzia bat ateratzeko. Bai, eta kasu honetan, salaketa jartzen dutenei buruz, gogoratu behar dugu UGT eta Komisiones Obrerasen jarrera betianik izan dela horrela, atxera junez, hezkuntzan egon diren konflikto guztietan beti agertu dira, Euskara exigitzaren kontra, Euskara maien kontra, eta, niretzako ez da sorpresaren bat, baina igual beraiek aztertu behar dute birpentsatu edo bere jarrera Euskararekiko, eta igual horregatik ez daukate Komisiones eta UGT
daukate pisu handirik euskal langileen artean, hori bebai, estrategia hori birpentsatu behar dute eta izango zen, jarrera aldaketa bat izango zen oso posgarria, ez da? Euskararen erabilerari buruz eta exigentziari buruz administrazioan, gaurkoan eta azken gertakariei begira agerraldea egin dute ELA sindikatua, LAG sindikatuak eta Euskalgintzaren Kontseiluak, eta proposamenak ere jarri dituzte mahai gainean. Entzungo dugu Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseilutik. Proposatu behar du herritun bat, hau da, zehazki fikatu zertaz hitz egingo den eta zertaz ez, eta gero begiratu beste alde. 15 urtean administrazioan lanpostu guztietan euskarazko gutxieneko ezagutzeak bermatzea nahi dugu. Hori da bide bakarra euskaldunon hizkuntza eskubideak berma daitezen. Euskaldunok zerbitzuak euskaraz jaso ditzagun. Eta gainera, eta sindikatuekin prentsaurreko hau egiteak hori berresten du, bermatu behar da langileek euskaraz lan egiteko duten eskubidea. Langileen aldetik ez, ere eskubide hori, euskaraz lan egiteko eskubide azaritu da. Claro, hezkuntza erabiltzeko eskubidea dauz parte aldetik, ez da, alde batetik jaten bazara zerbitzu batera eta administratiboki. Eta gainera, eski gaude, administrazio publikoari buruz hitz egiten. Eta administrazio publiko batek egiten dagoena ez da, soilik zerbitzu batzuk baizik eta da, herritarren ez da, eta ongizate sistema horretara nola eraiki egin nahi dugun, ez da, eta euskara ez baldin badago presente, ezinbestekoa da, euskara presente egotea, eta nahi duenok, ez da, eta nahi dugunok euskaraz hitz egitea, hitz egin bezala, eta hortatik da, baina baita ere da, itxura publikoa, eta hortatik erantzuna eman behar dio, bai herritarroi, bai gauden momentuari, eta gainera, ninguneko lanteatzen, hau adibidez Katalunian ez da, inbeste hitz egiten, Katalunia, normalizazio puntu batera, horien dela asko, ez da, eta da, zergaitik hemen daukagu horrelako oraindik ere eztabaida hauek. Baina Katalunian bai gertatu da, eta nik orain pentsatu dut ez, egon zala 125 gaztelaniaren sententzia hori, eta nola egin zuten ez da sententzia hori saiesteko, lege berri batekin, hezkuntza lege berri batekin, ez? Orduan igual kasu honetan, erantzuna bebai hortik etorri behar da, ez politikarien eta instituzioen aldetik. Igual proposatu behar dute euskararen lege berri bat, ez? Edo, herritunen artean badago bebai, hori planteatuta, ez da? Igual hortik etorri alda, lege berri batekin, nolabait bermatu, ez? Euskararen irabilera eta igual horrela bukatzen hasiko da, ez? Kontrako sententzien bide hau, ez? Eta justiziaren bide hau, igual ateak itxi modu batean, ez da? Eta euskara bermatu. Zola zaldi ametzen joateko nazioartera begira jarriko gara beste behin. Iranera, zuzen ere, gogoratuko duzu, azken egunotako zenolako protestak eramaten ari diren aurrera, Mahsa Aminiren heriotza salatzeko zuzen ere, beloa gaizki jantzita eramateagatik atxilotu zuten, eta horren ostean hilda agertu zen, bertsio ofizialak ez dio zuzenean loturarik duenik, baina, indarkeria zantzuak bazituen. Moralaren poliziak atxilotu eta berreziketa zentro batera eraman nahi zuen, beloa esan dugu gaizki jarrita eramateagatik, eta horixe, bertsio ofizialak dio bihotzekoak jota hil zela. Ordutik hainbat eta hainbat emakume atera dira kalera, era masiboan, hainbat protesta egin dituzte, ilea moztu dute, beloak erre dituzte, ikusiko ditugu irudiak. این گندم تو خیابونه خوشه خشم من و تو تشنه بارونه حق ما کم نیست زانوی غم نیست قلب ما که دور از هم نیست دنیای تازه این یه آغازه پنجره تا رویا بازه یا همه با هم همه تنها به
ikusi ditugu irudi horiek, nahiko esanguratsuak, eta esan bezala, erantzun espontaneoa izan dela, hainbat eta milaka emakume atera direla kalera, arauak eta poliziaren aurrean, dagoeneko hainbat eta hainbat atxilotu, hildakoak ere badira, nolari zarete jarraitzen gertatzen ari dena? Horrelako irudiak ikustea, ez da? Nik uste dut emakume txuri bezala mugitzen zaitxu pila bat, ez da? Eta ezin eskoa da haien oinetan ipintzea, ez da, eta niri, ez da, atrebentzia bat iruditzen zait nire lekutik eta nagoen lekutik hitz egitea. Bakarrik esatearren, ez da, bertako ez da, eta Iranen eta Irak eta bertako mugimendu feministeko orain dela urte asko daramate eta izan dituzte hainbat, ez da, erronkak izan dituzte hainbat manifestazio, hemendik, hau izan da, eta gertatzen dena Iran da baita ere dagoen testu inguru konkretu honetan, ez da, gertatzen ari da momentu honetan, gero eta tentzio poliziala, gero eta egoera violentoa, gero eta gehiagora, eta konkretuki emakumeen kontra, ez da, hau izan da hilketa, eta hilketa oso violentoa, baina egon dire, ez da, bestelako bai jarrera, ez da, oso agresiboak izan direnak emakumentzako eta konkretuki mugimendu feministak bertan egondan, ez da, zapalketa maila oso altua izan da. Eta hortatik, uste dut, errespetuz handiarekin, ez da, nire begirune guztia emakume hoientzako, eta batez ere zentratzea non izan duten ibilbidea orain dela asko dara. Ez dela orain dela momentu konkretu bat eta oso bilentea izan delako, baina aldiro eta uneoro gertatzen ari diren, ez da, jarrera oso agresiboak dire, bai emakumeentzako eta bai mugimendu feministentzako. Eta hori izango beharko nuken gauza bakarra, ez da, zen eta batez ere ni haientzako nire respetu handia eta, klaro, ni daukadan, ez da, posizionamendotik kostatzen zait, ez da. Bakarrik da, nire admirazio guztia emakume horientzako. Bai, hori da, nik uste dut berriro agerian gelditu direla estatu kriminal baten politikak, ez? Azkenean diktadura erligioso hutsa bezala funtzionatzen du Iranen gobernuak, ez da, eta, ez duelako inolako zalantzarik, ez, herria masakratzeko eta emakumeak bortizki erreprimitzeko, ez da, hala ere, ikusten da, ondo azaldu duzun bezala, politika feminista, mugimendu feminista horiek ondori batzuk eukitzea, ez, eta pizka bat emakumeek beldurra galtzea, ez da, eta kalera ateratzea. Nik orain bentsaten ari nahi zen, ez da, ez da, nengoen nire gorputzen eta nire sentimenduetan pentsaten, ez da. Nola horrela frustrazio eta rabia puntu bat, ez da, sentitu egin dut horrelako irudiak ikusterakoan, ez da, emakume horiek ikusterakoan, eta baita ere jabekuntza ikusi egin dut, eta jabekuntza puntu horretatik batez ere emakume horiei, ez da, agente modun hartzea, agenteak direla, eta uste dut, ez da, mundu mailera egin aldezak eguna da laguntzea eta ez ahaztea. Zeta oso ondo dago etxegitea honi buruz eta berba egitea, baina gero ateratzen gara bakoitza bere etzera eta bakoitza bere oberara, eta azten ditugu, ez da, horrelako erronkak eta uste dut ezinbestekoa litzatekela, hori. Nazioarteko mailan, eduen hitz egiten, hori, zer dan, erantzukizun publikoa, zen egin aldezak egun, eta hau da erantzukizun publikoa, horrelako, ez da, emakume, 22 urteko emakume bat hiltzea, uste dut nazioarteko instituzioek ezinbestekoa da zerbait egitea. Guztiz ados, nazioarteko mailako babesa hori ezinbesteko izango da eta elkartasuna, bai. Hala ere, nik zai ikusten dut, Irango erregimen honetan aldaketa sakonik ikustea, ez da, oso onkorradan sistema izan da, momentuz, ikusiko dugu, dan aldatu alda, baina baditu gainera bere aliatu indartsuak nazioarteko mailan, ez da, ni eskorranaz, baina bai, posgarria da ikustea, emakume askok beldurra galdu dutela eta politika feminista horiek eragina izan dutela, ez da, Irango gizartean. Ikusiko da baita ere urrengo egun eta asteotan zenolako norabide hartzen duten protesta guzti horiek, zegia da, hainbat eta hainbat pertsona, hainbat emakume kalera atera direla, baina bordizkeria eta represioa ere oso handia izaten ari dela. 40 baino gehiago hildako, 800
erioz barkatu zera atxilotu baino gehiago, ez? Eta agintariek diotena, ez dutela hori gehiago onartuko, eta gainera uste dutela mobilizazio horiek kanpoko eragileetatik datozela gobernutik agintariak kentzeko, ez? Beraz, gaiztotzen ari dela nahiko egoera, eta ikusiko da zenolako norabidea hartzen duen, ez? Bai, eta Mikelek ematen zen duena, horrelako erregimenak atzerantz joan beharrean edo mobilizazio oso garrantzitsua da, eta netako mobilizazioa, edo azkenean egingo dutena da indarkeria gehiago. Claro, hori da. Hori da, represio. Edo atzerantz ez dira joango, edo errepresioa gehiagora, edo mobilizazio puntu batera, eta horrezegaitik uste dut, ezinbestekoa da, honi buruz hitz egitea, eta jendarten artean eta nazioen artean zerbait eragitea. Claro, egia da, lehen justo, gauden komentatzen, ezta? Europak ekarri egin duen diskurtso mail hori, eta gainera gaude fokalizatuta nire, ezta? Ja, asko dekogu hemen, nola bideratu, nola ikusiko dugu, ezta? Iranen gertatzen dena, hemen daukagu mila arazo, ezta? Orduan, hortara behira, ezinbesteko da, pedagogia eta hitz egitea, eta azkenean beste lekutan gertatzen dena hemen olatura ekarri aldezakete eta da, da eskubide gauza bat, ez da? Bai, guztiz ados, bai, eta ezin ditugu ahaztu, ez? Kasu hauekin, gertatzen da igual orain komunikabideetan oso presente dauzela protesta hauek, baina igual pare bat hilabete pasatzen dira, eta ja ez dugu horatzen, eta hori presente uki behar dugu, ez? Eta lan bat egin, ez? Elkartasun lan bat. Miguel Aizpuru eta Estilinares, eskerrik asko beste behin gurean solazteagatik, eta badakizue ordu betatik aurrera eguneko albiste nagusiak, Karolina Suarez lankidaren eskutik ondo izan.